Jasotzeko unea iritsi da. Azken 40 betetan herri-herri ibili ondoren, gure zirkoaren euskal karpa gordetzeko garaia heldu da. Asteburu honetan egin ditu lehenengo birako azken emanaldiak, Donostian. Iker Galarza izan da proiektuaren akuilua. Oso uda berezia izan da aurtengoa berarentzat. Uda berezia, diferentea, denontzat, bainetzat eta lankide guztintzat. Ez dakit, aurreneko aldia zen, holako zozer egiten gendula, eta bueno, hoxe, berezia, diferentea, nizerrakit. Lanen haitu geha, baina, bueno, oporretan, denbora guztien oporretan egon sensazioa, baina eraberen, lanen haitu geha, erabat. Norberak aukeratzen dune lana, eta bertan haitzeko posibilitatea da honen, eta ikustu zuen, atera egiten dela, eta beste herri bat, eta benga, eta guazen da, badudik gabe, positiboa, eta batez ere ikusita, jendea pozik, publikoa pozik, eta hor dune, gure taldeare, pozik, eta ez dakit, guztua, nik uste disfrutatu indeula, eta guztatzen zaiguna indeula, aigalaiten, eta hortan, jarraitzeko asmukin. Lau hilabete hauetan, 87 emanaldi egin dituzte guztira, eta 85.000 ikusentzulek izan dute zirkuaz gozatzeko aukera. Jasotako erantzunarekin pozik agertu da Galarza, baina oraindik gauza asko hobetzeko dituzten aitortzen du. Egunez egun ikasten joan gara. Orduan, publikoan erantzuna izan da positiboa, publikoak berak ere erakutsi digu nola zer dan inbar duna, zertan saiatu behar gehan, urrungo urteta behira konpontzen, mejoratzen gara. Atzeen hartuko dute, baina udaberrian berriro itzultzeko presta gertu dira. Ekainek esaten bezala, eskarpa ez diago egosi, zera jira bakarrik egiteko, ez da, azmoa zen, poliki-poliki ikusi, eta pausoz-pauso goaz, gure zirkua hor da, oantxe ja materia daukagu, kamio izarra hori bai, eta poliki-poliki mejoratzeko margo dugu.